Bai, liburua entzun Mikelek esan duen moduan, hainbat egileren garai, adin eta genero desberdinetako egileen iritziak biltzen ditu, iritzi sortak, dekalogoak esango nuke, beste idazle batzuei zuzenduak. Idazle profesionalei zein orokorrean idazkuntzan ari diren jendeari. Orduan agertzen dira badibidez izen batzuk ematearren, Steinbeck, Bukowski, Stephen King, Raymond Chandler, asko anglosajoiak, baina baita ere Hego Ameriketakoak, Borges esate baterako, García Márquez ere bai, eta emakumeen artean Margaret Atwood adibidez, edo Zadie Smith, batzuk ezagunagoak, beste batzuk ez horren beste, oso modu apetatsuan edo aukeratuak, hau da, batzuk gustoko nituelako, beste batzuk umoretsuak iruditu zaizkidalako, haien aholku sortak, edo bereziki zorrotzak, edo akaso bereziki nire idazketa ikusteko moduarekin bat zetozenak edo. Eta hori da liburuak biltzen duena. Gehi, Mikelek esan duen bezala, opari badakar, Antton Olariagaren marrazkiak, batzuk ikusi alba dituzue begiratu bereziki, nik esango nuke Virginia Woolfen marrazkia, edo Borgesena esate baterako zoragarri ederrak. Gehi, portadan ikusten duzuen idazle neurotiko ero hau. Eta horrez gain Arkaitz Kanoren hitzaurre bat darama, eta bukaeran aipu sorta laburragoak, otso bat ustetu Luka ari, hainbat literaturan klasikoak diren hainbat gai edo topikori buruz aholku sorta labur-laburrak, inspirazioa moduko gai bati buruz adibidez, edo kritika literarioari buruz, edo blokeoa, edo idazlea horri zuriaren panikoari buruz, idazleak eman dituzten aholkuak. Eta egitura hori dauka liburuak. Idazle bakoitzaren biografia labur batekin irakurleak batzuk ezagunak dira, o batzuk ez horren beste, irakurleak jakin dezan aholku sorta hori bere garaian edo testuingurua ematen. Eta nik erreskatatuko nuke aurkezpenarekin eta liburua zer den azaltzeko, parte horrekin bukatzeko, Arkaitz Kanok hitzaurrean ematen duen definizioa, berak esaten du, eta ados nago guztiz, liburuak ez duela zertan izan behar idazleentzako. Azken baten idazlea irudi dezakena, baino hitz zabalagoa da. Eta idazleak ez dira bakarrik, inoiz argitaratu dugunok adibidez fikziozko lan bat asko murriztea litzateke hori. Baizik eta irakurleak garen neurrian ere, maila batean idazleak gara, idazkurleak hitza asmatu du Arkaitzek, asko gustatu zaidana. Eta erosten dio dana, ja betiko. Eta hainbatetan, egun hauetan edabidekin eta hitz egiterakoan esan dudan bezala iruditzen zait, idaztearen aurrean denok gaudela tarteka edo egunero. Lanagatik, esate baterako, nik enpresentzat lan asko gine izan dut, eta enpresa desberdinetan baita adibidez bastakit, arlo industrialeko enpresetan ere asko idazten da. Bilera batetik ateratzerakoan norberak bilera horren laburpen bat egin behar izaten du, edo egin behar izaten du memorandum bat, norbaiti aginduren bat emateko, edo estrebait azaltzeko, edo eskuliburuak egin behar izaten dira, baina enpresatik kanpo edo dozein bulegotatik kanpo, ostokidearen bileraren akta egin behar izaten da. Eta persona bati e-mail bat idatzi behar diozu. Igual lagun bati aspaldi ikusi ez duzuna, eta eskat igual egoera zakartuta dago, eta ez dakizu ondo nola idatzi. Edo, esaten genuen adibidea, bikotekide ohi bati tokatzen zaizu SMS bat edo WhatsApp bat bidaltzea, arekin bukatu eta gutxira bere urtebetetzea delako. Ez diozu ez bidali nahi, baina bidali nahi diozu, baina ez jarriko diozu, maitia, maitia ez zaizu irudibiltzen. Beraz, idaztearen arazoen eta frustrazioen aurrean denok gaudela. Eta beraz, aholku hauek balio dute idazle profesionalentzat, batzuk, bakoitzak aukeratuko du zeintzuk ondo datozkion, eta baita irakurleentzat oso modu zabalean hartuta.